Entzuten da ez da, bai? Eske utzezat ez da, hola. Ja. Bueno, hasingo gara, goizean puntual bukatu dugu, baina dena ezin da kontrolatu mundu honetan da. Zorionez, eta beraz, bazkari luzatzea ere ez da motibo txarra, baina, bueno. Arratsaldeko txanda. Bueno, gurekin daukagu, Jule Goikoetxea, asko ezagutuko duzue, politologoa eta filosofoa. EHUn irakasle, doktore, idazlea, poeta, gauza asko, kanpoan eta Euskal Herrian ikerketan jarduten duena, eta hainbat liburu ere argitaratu dituena, demokraziaren privatizazioa, Euskal Demokrazia Patriarkala, Lore Lujanbio, Estitxu Garai, eta Zuriño Rodriguezekin batera, liburu importante bat, guretzat, independentzia helburu, azkena estallidos, azken urtetako munduan barrena gertatu dien altxamendu eta hoien inguruko analisia egiten duena, eta Trataktuz poema liburua ere bai. Goizeko ariketan mundu idealaz jardun dugu, pixka bat utopiak edo marrazten, eta Julek bere hitzaldian ere utopia etza agertzen du, utopiaren arkitekturak neomaterialismotik. Eta berak esplikatuko du. Ze utopia mota den hori? Nahi duzunean. Mila esker, Lorea. Gonbidapenagatik, UEUko kide guztiei ere mila esker. Aurreko astean ere egon ginen, musu bat berriro zuentzako. Azkenean, momentuan eman nion izenburua, baina gerora zehaztu dut, orduan. Nik hitz egingo dut, oraingo titulua izango litzateke. Espazioaren produkzioa, hiria, familia, utopia. Orduan, oso ondo datorkit, ze goizean esan dana, ze ikutu dira, hola, bi hitzaldi, ni egon naizen bi hitzaldietan familiarena eta etxe bizitzarena, orduan, hor aplikatuko dut gero utopiarena. Osea, hitz egingo dut utopia neomaterialismotik, baina hori izango da azken partea, eta hasieran nahi dut pixkat hitz egin 3 gauzei buruz. Alde batetikan, nola neoliberalismoak nola funtzionatzen duen espazio berriak sortuz, produzituz, hoietako espazio bada espazio globala, orduan esplikatuko nola produzitzen den espazio global hori, ze horren bidez privatizatzen ari zaizkigu, dana, kaleak, plazak, gorputzak dana. Bestetik, esplikatuko dut espazioaren produkzio patriarkala, gero hain zuzen ere hitz egiteko erresistentziei buruz, alegia, espazio emantzipatzaileen sorkuntzei buruz. Espazio esaten detenean ere lurralde izan daiteke kasu askotan, lurraldearen produkzioa espazioaren produkzioaren bidez egiten delako. Eta hori, eta azken atalaia izango litzateke utopia neomaterialismotik, eta hor, simplemente adibide bat jarriko dut, ze utopiak ezin dira bana batera egin. Osea, egin behar dira, hartu elementu bat, eta orduan ez pentsatu elementu horretatik beste mundu posible bat horri dagokionez. Ze bestela askoz ere zailagoa da, lehen ikusi dugun moduan. Orduan, lehen atal honetan, kontuan eduki behar dugu pasatzen ari gehala, kapitalismo industrial batetik, edo industria, garrantzitsua zen, eta kasu honetan Europan, kapitalismo batetik, finantzazko eta zerbitzuzko eta digitala den kapitalismo batera. Hau, zientzia politikoetan eta deitzen zaio neoliberalismoa, horrela pixkat, alegia pasatzen gea Fordismo, gegarren mendeko Fordismotik, nun industria zen pisutxua, postfordismora, alegia sistema batzuetara, nun zerbitzuen sektoreak hartzen duen nagusitasuna eta finantzak hartzen duten, finantzak eta finantziarizazioa. Eta guzti hori gertatzen ari da gainera digitalizazioarekin batera. Osea, hau da, 3. elementua eta da berria, hau bai dela berria. Teknologiarena ez, baina digitalizazioarena bai. Orduan, klaro, neoliberalismoa pasatzea esan nahi du sistema produktiboa zenbait egituratan aldatu egiten dela. Eta sistema produktiboak aldatzerakoan, lehen kotxeak ziren, kotxeak produzitzea, imaginatu. Orain zerbitzuak produzitzen ditugu, orduan horrek esan nahi du espazioa beste era batera produzitu behar dela. Nola egiten ari dira zehazki? Neoliberalismoa hitz egiterakoan zuek askotan entzungo zenuten ere kapitalismo globala, edo globalizazioa. Globalizazioarekin dara matzagu ez 20 urte, edo 30 urte, edo 40 urte, bale. Hori da, neoliberalismoaren aroa, da globalizazioa ditu izan dutenak batzuk despolitizatzeko, basikaki, hitz egiten ari gea, en todo caso, kapitalismo global zehatz bati buruz. Eta kapitalismo global honek sortu behar du, ekoitzi behar du, espazio globala diltzen dena. Eta nondik sortzen ditu, zen nodo hartzen ditu espazio global hori sortzen juteko. Hiriak.
hiriak eta gure kasuan egia da herri asko oso herri handia direla, herri industrializatua direla, eta beraz, hemen hitz egitetenean hiriari buruz ere herri askoei aplikatzen zaie prozesu berdina, bai? Landa eremuan enaiz hartuko, baina basikoki batez ere hori hiriak direlako momentu honetan nodoa, espazio global hori eta beraz neoliberalismoaren jarduna ahalbidetzen duten espazio horiek, bai? Hiri globala ere deitzen zaio, Sasenek asko dauka honi buruz idatzia ez, hiri globalak, eta, bueno, Bilbo tartean, hiri global bat bilakatzen ari dira, bai? Eta Donostia ere pixkanaka, eta bar. Orduan, paisaia ja ikusten ari dira aldatzen ari dela, alegia, azken urtetan. Lehenengo geneuzkan industria txiki horiek pasako dira tailerrak izatea, tailerrak gero dendak, ez? Grosen, Donostin, ez? Eta aldatzen dijoa paisaia, gero horiek izango dira arropa dendak, eta orain kafetegiak. Eta geroz eta gehiago, bai? H&M-ak izten ari dira, alegia korporazio asko, bere denda fisikoak kentzen ari dira ja, salmenta internetez egiten delako, eta horrek, hau da adibide bat, eta horrek eragin zuzena dauka gure hirietako, ez, ikusten dugun ezartzen duen formatu guzti hori, ez, orduan hori abenidak, hasiko dira ja eraldatzen, eta orain, de hecho, ikusten dituzute kale pila batetan, kafetegi pila, terrazekin, eta abar, bai, hori orain dela 20 urte etzan horrela, ez. Orduan, aldatzen ari da ja espazio urbano guzti hau. Kao, ze gertatzen da, espazio hau, sortzen da privatizazioaren bidez, bale? Alegia lurraldeak privatizatuz, osasungintza privatizatuz, kaleak privatizatuz, eta abar, ze hor txertatzen da espazio globala. Espazio globala dauzka bi ezaugarri, bat dala pribatua, bai? Eta bigarrena dala globala, orain esplikatuko dut. Alde batetikan, espazioaren privatizazio hori erabiltzen da gainontzeko guztia privatizatzeko, lehenik espazioaren privatizazioa egiten dute, gero, pixkanaka, bai, ambulategiak izteko, bai, lurraldea privatizatzeko azken finean, kaleak, plazak eta abar, da? Espazioaren bidez, espazioaren privatizazio bat dago juridikoki gainera kasu askotan sustengatua, baina horrela jungo gea. Eta berriro, privatizatutako espazio publiko horiek esan nahi du ekonomiaren, kulturaren, gure bizitza publikoaren dimentsio guztiak privatizatzen dituztela. Eta esaten detenean privatizatu, ez nago bakarrik berriro, lurraldez edo kalez autoritateak privatizatzen dituzte, autoritate herrikoiak, bai, ezagutza herrikoiak, dana privatizatzen dute, eta zesan nahi du hori, privatizazio horrek dauzka ezaugarri zehatz batzuk, eta da. Hartuko dugu adibide bat, hau da, bigarren espazio global hori zehatzeko. Kafetegi bat hartu, frankizia batena. Frankiziak geroz eta gehiago daude, alde zaharretan, turistifikazioaz, gentrifikazioaz, sartzen ari dira, ez? Kafetegi mota hauek asko. Frankizia hauetan, dagoeneko, hor, dagoen langile, hor dagoen kamareroak jartzen dizu kafea. Baina jada, kamarero horrek ez du kontrolatzen ze produktu erosi behar diren, ze lehengai, zertifikatu legalak eta prozesu guztiak. Bai, alegia, lehen taberna bat zeukanak, taberna hori zen ezagutza eremu bat ere. Bai, da ezagutza eremu bat, nun dauzkazun, bueno, prozesu osoak, eta beraz kontrol bat daukazu, zeinbait prozesuen gainean. Vale, horrek eskatzen du gainera langile kualifikatu zehatz bat. Vale. Orain ze egiten da, espazio global hori, frankizia bat hartu, ze egiten du? Egiten duena da, jarri kamarero bat, eta gero beste guztia, legelariak, abokatuak, osea, zertifikatuak, lehen gaien hautak, eta guzti hori egiten dute bitartekotzak deitzen dana. Vale? Egiten da espazio global horretatik. Espazio globala berriro ez dago kosmosean, dago gurekin, gure gorputzetan, gure kaleetan sartuta espazio global hori, baina da kontrolatu ezin dezun espazio bat, bai? Bitartekotzak kontrolatzen dute, aholkulariak, legelariak, esan moduan, abokatuak, kontsultoriak, eta gainera, hor sartzen da, finanziarizazioa. Badakit ez dala erresa horrela dana batera, baina funtsak, bai? Fondos buitre, hau da, bitartekotza guzti hauek, kapitalismo finantzareoaren eta zerbitzuzko bitartekotza guzti hauek izango dira langile kualifikatuak eta beste denak, bai? Kafea jarri behar duen kamarero hori, kualifikaziorik beharko ez duen langileria mota bat. Hau esaten dut zergatik, ze, espazio hauek privatizatzen doazen enean eta globalak bilakatzen alegia kamarero horren gure kontroletik ateratzen dituzten enean, hor behar dituzte sujetu zehatzak alegia, hor azken 10 urtetan kualifikatu, osea, langile erdi kualifikatuen 175 galdu da. Industrian aritzen direnak, irakasleak eta abar, eta sortzen ari den lan indarra da ez kualifikatua edo oso kualifikatua. Bai, alegia, dago masa handi bat izango dana ez kualifikatutako langileria eta bestetik gutxiengo bat oso kualifikatua. Horregatik ere ari dira privatizatzen. Osasungintza, unibertsitateak, eskolak eta abar, ez dutelako behar,
Bai? Horren beste lan indar erdi kualifikatua edo oso kualifikatua. Horregatik berdintzaile bidean geratuko dira eta hiltzen uzten duten jende guzti hau, oroar, bai erresidentzia privatizatzerakoan, bai osasungintza, bai dana, dijoa logika honekin, bai? Produzitzen ari direlako espazio bat, logika estraktibo baten bidez, nun ez duten behar horren beste lan indar kualifikatu, bale? Industria edo kapitalismo industrial horretan behartzen aina nun gainera administrazioa eta estatuan jende askok egiten zuen lan, eta beraz hor langile kualifikatu, ertain kualifikatu asko zeuden, ez? Irakasle mordoa, administrazioko jendea, eta abar. Orduan, berriro ez, bi ezaugarri horiek dauzka beraz espazio global honek, esan dut privatizazio hori eta privatizazio horrek esan nahi du berriro ezin degula kontrolatu espazio bat. Orduan, kaleak privatizatzen doazen inean, terraza jartzerakoan adibidez, bai? Jada gure kontroletik ateratzen den espazio bat, ezin deguna kontrolatu, eta horrela, privatizazio honen bidez, egiten dute, komunitatea privatizatzen dute. Komuna den hori privatizatzen dute. Eta horrela neutralizatzen dute komunitatea. Claro, kapitalismo motanek erresistentzia gordinenak beti jasotzen ditu komunitatea antolatuen partetik, bai, ikusi dezakegu Latinoamerikan eta abar. Zu komunitatea neutralizatzen baldin badezu oso zaila da erresistentzia hor egitea, bai? Eta orduan komunitateak neutralizatzen dituzte era honetan. Era legal batean eta espazioak privatizatuz, espazio berri global horiek sortuz, esku pribatuetan daudenak, eta beraz akzesorik ez daukaguna horrekiko. Eta hau esaten dut, zen mobilean, eta gure parte ez, den espazio askotan etxean, guk ere daukagu beti espazio bat ez deguna kontrolatzen, eta hori ikusten dezute, internet ez dezute kontrolatzen, ez, eta hor dago sartuta. Bai? Gure etxean, bertan, horretik esaten dut, sartzen direla leku guztietatik, eta erauzten dutela logika estraktibo horretan, zuek interneten zabeten bakoitzan, badakizue lanean ari zeratela, ez da? Alegia korporazioek datu guzti horiek hartzen dituztela, eta hori da saltzen dutena. Horren, zuek lanean ari zerate. Bai, eta ez dute kontrolatzen, horregatik izan dut beste aro bat dela. Zekao, lana ja ez dago lantoki batean. Lan egiten ari gara denbora oro, eta hortikan balioa estragitzen dute. Bai? Eta hori berriro hori kontuan hartu behar da, gero erresistentziak edo utopiaz hitz egiten degunean. Ez? Porque, en fin, osea, teknologia da gure parte eta digitalizazioa ere, ez? Bueno, hori deia hemen orduan zertzan, espazio komunak desagertaraziz neutralizatzen dela komunitatea, eta berriro, ez? Eta gainera, zer egiten dute, espazioien bidez, espazio batzuk edertu eta nobletu egiten dituzte, eta beste batzuk degradatu egiten dituzte. Bai gentrifikazioz, bai turistifikazioz, osea, prozesu desberdina daude, baina espazio desberdinak sortzen dituzte, eta horrek esan nahi du sujetu desberdinak espazio bakoitzarekiko. Alegia, espazio periferikoetan eta degradatuetan eta estigmatizatuetan, estadistikoki noski daude migratzaileak eta emakumeak, bai, pobreak, eta edertuetan eta nobletuetan gehiengoak gizon zuria dira. Claro, hor bitartekotzan ere, bitartekaritza kapitalista honetan esan detena, hor ere 80% gizon zuria dira. Bitartekotza lan hori egiten dutenak, osea, lan oso kualifikatua daukatenak. Ez horregatik gero bigarren ardatza izango da espazioaren produkzio patriarkala. Bai, ze guztia egiten da berriro, ez? Patriarkatutik. Orduan hori, espazio globala, lehenik eta behin privatizazioa, bai, espazio global hori, hiri globalak, herri globalak nola sortzen dituzten privatizatuz, bitartekotza, bai? Aro neoliberalean hori bitartekotzaren bidez egiten dute, bitartekotzak hartzen duelako garrantzia handia, beti gogoratu, bale? Funtsak, finantziarizazioa, kontsultoriak, aholkularitzak, legelariak hauek dira, bai? Bitartekotza guztia, mutuak, aseguruak, bale? Gauza guztia, bera, pixkat astrautuaren, baina mundu guzti hori da bitartekotza. 3, sujetu berriak sortu behar dituzte, lan indar berria, lan indar zehatz bat, edo batez kualifikatua edo oso kualifikatua dana, bale? Horrela hitz egin da, en fin, orokorki, esan moduan 175 desagertu direnak dira kualifikazio ertaineko lanak. Orduan, horrek esan nahi du lan indar espezifikoak sortu behar dituztela, eta beraz sujetu zehatzak, bai? Eta hor tartean noski produkzio guzti honetan horregatik da ezinbestekoa produzitzea gizonak emakumeak zuriak ez zuriak eta abar, bai? Ze hori da sistema birsortzeko elementu ezinbestekoak horregatik lehen ere esan detez familiaren indartze nahia, legeen bidez, tal, osea inertzia guztia dijoa denbora guztian emakumeak eta gizonak birsortzea, bai familiaren bidez bai dana dalakoa, ze hori da alegia kapitalismoak esplotatu egiten du eta desjabetu egiten du sexuatuki eta arrazializatuki. Bai? Sexuatuki eta arrazializatuki beti. Osea, gorputz zehatzak produzituz, gorputz sexuatuak, hori dira emakumeak, eta gorputz arrazializatuak. Bale, orduan, bigarren puntua izango litzateke ez, hau, nola produzitzen den espazio patriarkala, lurralde patriarkala, ez, eta kasu honetan hiri publikoa, familia pribatua.
Bai? Hemen hasten direnean, hau ja deno dakigu eta esan dute goizean, hasten danean garatzen ja modernitate liberala eta kapitalismoa, bueno, sortuko dituzte, zatikatuko dute espazioa era berri batean, feudalismoan horrela etzegon zatikatua edo produzituta espazioa, espazioaren produkzio berri bat egingo dute, nun espazioa banatuko duten publiko eta pribatuaren artean, eta horren irudi hegemonikoa izango da hiria, bale? Hiria izango da espazio publikoaren hiritar horren, bai, espazioa. Eta espazio publikoa izango da etxe bizitza, bai? Pribatua. Pribatua. Hori da, barkatu, pribatua, efectivamente. Orduan, zer gertatzen da, klaro, zerk egiten du posible espazio publikoa, espazio privatizatuak? Zerk egiten du posible gizon hiritarra, emakume privatizatua? Zerk egiten du posible lan ordaindua, lan ez ordaindua? Horregatik, denbora guztian, berriro, gero pasako naiz, baina zaintzaz hitz egiten dugunean espazio publiko eta pribatuz, hitzein bar dugu lanari buruz. Ze guzti hau egiten da lanaren, osea, egiten da merkantziak sortzen dituen, bai, sistema batean, dala kapitalismoa, eta beraz lanaren ordenua da oso garrantzitsua kategoria guztietan, ez? Horregatik gero, bueno, nik razionatuko dut lana zaintzarekin zentzu horretan, alegia askotan zaintzaz hitz egin ordez, lanez ordainduaz igual hitz egin dezakegula. Batzuetan, ez beti, ze bestela askotan, geratzen da, ez da erlazionatzen, zein garrantzitsua den lanez ordaindua. Nork egiten duen lanez ordaindua, eta hori lana dela, eta orduan zaintza ditzen badugu difuminatu daiteke, ze zaintzan sartzen dira gauz asko, eta bai? Orduan, bueno, batzutan, komenigarria da, esatea zaintza, segun ze zaintza buruz ari gean, lan ez ordaindua dela, gaur egun esan da, eta eguneko barne produktu gordinaren eguneko 32, osea, ez naiz ari. Hortikan dator, gure barne produktu gordinaren eren bat dator lan ez ordaindu horretatik, horregatik zaten dela lana, ze bestela ezingo genuke hitz egin desjabetu ez, versus esplotatu ez. Esplotatua dira soldata baten truke lan egiten dutenak. Desjabetuak dira soldatarik gabe lan egiten dutenak. Esplotazioa egoteko espropiazioa egon behar du, desjabetzea egon behar du, kapitalismoak funtzionatzen du, kapitalismoak gaur egun kontuan izan, merkantilizatzen ditu gorputz asko, baina desjabetzen dituen gorputzak askotan ez ditu merkantilizatzen, alegia. Emakumeen 150 mundu mailan ez dute sekula jaso soldata bat. Hori kapitalismoaren nukleoan gaudelarik. Horregatik zaten kapitalismoa funtzionatzen duela, edo esplotazio kapitalistak desjabetze bat dagoelako. Emakumeen lan ez ordainduen, arrazializatuen, lan ez ordainduen horretan sostengatzen delako. Eta hortikan eraikitzen delako, horregatik espazioa ordenatuta dagoen moduan da horren arabera. Da familia izanik unitate minimoa sozialki, familia patriarkala, eta espazio publiko eta pribatu zehatzoiek produzituz sortzen da kapitalismo industriala eta orain kapitalismo neoliberala. Zer gertatzen da, momentu honetan, etxeko regimen produkzioa, lan ez ordainduan oinarritutako, edo esklabutzan oinarritutako regimen produkzio hori ateratzen ari dela etxe bizitzetatik eta kokatzen ari dela espazio publikoan. Alegia desjabetzea, ari dela zabaltzen. Eta orduan, horregatik ere fascismoaren edapena da parte batean hori, alegia, eta askok, gizon zuriei dagokienez, esaten dut ze perfila oso sexuatua dago ezkerreko eta eskuineko botua, ultra eskuineko botua gizon zurien portzentaia oso altua da, eta orduan, zergatik, hor, estadistikoki gizon zuri asko esplotatuak izan direlako, baina ez desjabetuak. Azten denean desjabetze hori, tortzen da, aserre bat, eta artikulatzen dute batzuk ezkerretik era batea, eta eskuinetik bestera batera dela fascismoa. Baina, zer ikusia dauka horrekin, gizon zuri asko esplotatuak izan direnak, orain desjabetuak izaten ari dira. Emakumeak ja datoz, de hecho, emakumeak sortzeko desjabetua izan behar zea, da emakume izatearen parte bat, oinarrizkoena, orduan, eta razializatuak, eta desjabetze hori, zentzu horretan, ja, gera sujetu batzuk, horrela produzituak izan geranak, orduan, desberdina da efektua. Eta de hecho desberdina da demandak, eta gure kasuan ere, koinziditzen du, emakumeen kasuan prozesu politizatzaile gehienak azken 10-15 urtetan feminismotik etorri direla, ez dakarrik hemen, baizik eta Latinoamerikan, eta horregatik dago ere sexuatua ezkerreko bozka. Podemosen ere, estatu mailan ere, ez bakarrik Latinoamerikan, ez dira, emakumeak bozkatzen ari direnak ezkerrera, eta Ipar Amerikan ere, zehazki estatu batuetan, orduan, horret izaten dut, nola dago ondana sexuatua eta razializatua, gorputzeatzen bidez egiten dezu desjabetze hori, eta berriro, eta gorputzoiek sortzen dituzu espazio, zehatzen bidez, espazioaren produkzio zehatz baten bidez. 20 minutu falta zizkit, ez? Orduan, klaro, hor esaten nun, pentsatu behar da, iritik nor jun daiteke libre?
Nor ibiltzen du? Nor ibili daiteke libre aske berdin duze ordutan mozkor edo mozkor? Pues hoie dira orduan sujetu hegemonikoa. Iritik libre jun daitezkenak. Bai? Eta orduan, berriro, claro, segun, ze iritan, segun, hor gero, noski, obviamente, sartzen dira eta inbrikatzen dira eta uztartzen dira, ez, menderakuntza sistema desberdinak, baina denok dakigu gizon zuri moduan juntzaitezkela printzipioz biluzik mozkor goizeko iruretan eta ez zaizu zer gertatuko. Bai? Eta emakume baldimazea gertatuko zaizu. Zeo zer, oinsulto, algo erasoren bat edukiko dezu, eta migratua zea baldimazea eta pobera, seguraski ere. Orduan, horregatik norentza dago egina, iria. Nork egin du iria, eta norentzat, ez? Hau esaten dez, lehen ere atea da unibertsaltasunarena, ez? Eta beti presentatzen zaigu ez hiri homogenio edo espazio homogenio hori unibertsala izango balitz bezala, eta ez da bat ere unibertsala, ez? Eta horregatik ikusi behar da nor jun daiteken mozkor eta biluzik gauean oinez. Eta hemen sartuko litzateke niretzako zaintzarena. Ez alda bat zaintza, nik jurnalizatea gaueko iruretan biluzin mozkor nire etxera. Eske hor aplikatu arra zaintzaren kontzeptua ere, gaina euskeraz vigilantzia da, por cierto. Osa, da kontrola. Eske esan eta hau, gero utopiak pentsatzeragoan, beti pentsatzen dira voluntadetik, ez? Eta utopiak pentsatzeragoan mundu berriak eraikitzeko koakzioa behar da. Nik ez dakit hori barneratuta daukagun, badakit beti esatetela, baina eske ez dakarri koakzioa baizik eta kontrol metodoak eta abar, orduan guk hau integratzen dugu, saiatzen gara integratzen utopietan. Ez ezateko bat ez paradisu kristau bat berriro ere, ez? Osea, utopiek jun behar dute beraien kontrol utopikoekin, eta koakzio utopikoekin, ez? Eta berriro, eta zaintzarena, ez? Helen esan da, ez? Hitz egin da zaintza ekosistemaz, auzo zainaz, zer da hori? Zergatik ez dugu hitz egiten zaintzaz kasu hauetan? Ez? Hitz egin barko litzateke zaintzaz. Zer nolako zaintza feminista nahi dugu zentzu honetan, eta zaintzari nahi zenean vigilantzia eta kontrol feminista nahi dugu? Zer nolako kontrol motak eraman dezakete emantzipazioa handiago batera? Hori da nik uste dut pentsatu behar dela utopiak pentsatzen ditugunean. Osea, ze koekzioaren bidez, gehor jarriko dut adibide bat, ez? Baina berriro, libre mugitzeko gaitasuna bermatu beharko litzateke. Osea, euki behar dugu zaintza bat nun, zergatik, espazio publikotik kanporatuak izan diren izaki guzti horiek, bai, emantzipazio kolektiboa lortzeko barneratugak izan behar dira espazio publiko horietan, hain zuzen ere bilakatzeko sujetu politiko. Eta horregatik zen dut, kanporaketa hau espazioaren konstrukzioaren bidez egiten dela, eta espazioaren produkzioaren bidez. Eta berdin du, ze jartzen dezun, gero ze petatxo, eta zakizez, espazioaren produkzioa aldatzen ez baldin bada, oso zaila da aldatzea hainbat eta hainbat gauza. Ez bakarri legeak, baizik eta sentzitzeko era, eta abar, ez, hori ere gero ikutuko dut, ez? Baina berriro, hor, eta lehen ere esan da, ez? Espazio burujabeak sortu behar dira, horretarako zaintza espazialan, edo deitu, egon behar da. Eta berriro, horrela sortzen direlako ez lurralde burujabeak, baizik eta sujetu burujabeak eta komunitate burujabeak, ez? Eta orduan, bueno, hemen ja ez deterpikatuko, ze badakigu hirigintza ideologia badela, ez dela simplemente lurraren ordenamendu tekniko bat, bai, edo arazo tekniko zientifiko bat, baizik eta ideologia bat, ez? Algoritmoak bezalaxe, algoritmoak izango lirateke ideologia kodifikatua, bai, hirigintza eta espazioaren produkzioa ere, bai, da ideologia espaziala zentzu horretan. Orduan, guazen resistentzia motak, nik erresistentzia mota pila daude, lehen ere aipatu dituzue batzuk, nik ekarri dut hemen lauzpabost erresistentzia mota, espazio emantzipatzaileak produzitzeko eta lurralde emantzipatzaileak zentzu horretan. Alde batetikan erresistentzia epistemikoa, edo diskurtsiboa, osea, alegia diskurtsak aldatu. Zergatik esaten dut hau, gure egunerokoan erabiltzen ditugun kategoria hoiek ordenatzen dute mundua. Kategoria hoien bidez ordenatzen dugu eta egikaretzen dugu mundua, espazioa barne, ez? Eta mundua ordenatzen duten egitura objetibatu edo sozializatu hoiek birsortzen dituzte kategoriek. Eta orduan, egiturak aldatzeko kategoriak aldatu behar dira, ikusteko moduak eta abar. Botere eta menderakuntza sistema guztiak, edo desberdinei aurre egiteko, espazio desberdin bat produzitu behar da esan dut, baina horretarako horiek ikusteko gai izan behar geha, eta guk diskurtsoaren bidez ikusten dugu. Guk diskurtsoaren bidez ikusten dugu. Orduan, diskurtsoa ez baldin aldatzen ez dugu ikusten, eta askoz ere zailagoa da ere irudikatzea. Osea, ikustea etorkizun horretan. Ez ditugu hitzak, ez ditugu kategoriak irudikatuko dutenak espazioaren beste produkzio bat edo beste mundu posible bat, ez? Gizonak eta emakumeak egongo ez diren mundu bat adibidez, ez? Eta horretarako behar dituzu kontzeptuak, eta hori gero jungo naiz neomaterialismoarekin lotuz eta utopiarekin, ez? Orduan,
hori batetik, ez epistemea, edo ezagutzak, edo begiradak, diskurtsoak, kategorizazio guzti horiek aldatzea, eta zentzu horretan, obviamente, hor erresistentzia epistemikoa izan behar du antikapitalista, antipatriarkala, antikolonialista, eta abar, osea, izendatu behar dira menderakuntza sistema desberdinak, bai, analizatu behar dira, ikusi behar da zeintzuk diren sistema hoien elementu oinarrizkoenak, gero elementu horiek aldatzeko. Hau esaten dut, kapitalismoan oinarrizkoa baldin bada merkantziaren sistema, bai, merkantilizazio hori eta gainbalioarena, beste hainbat gauzen artean, patriarkatuaren birsortzea dago oinarrituta emakume eta gizonak produzitzean. Bai, horregatik oso garrantzitsua da gero utopietan sartzea emakume eta gizonen desagerpena. Ze bestela ez goaz inora. Osa, zanaet, zuk aldatu ezakezu eta manditzazkezu lege, kontziliazio legeak eta ezakize, baina zuk emakumeak eta gizonak produzitzen jarraitzen badezu, patriarkatua jarraituko du. Eta hori da, berriro, espazioekin berdin, bai? Ze gizon eta emakumeak guretzako zentzua daukate sistema patriarkal baten barruan. Hortikan kanpo ez dauka zentzurik, bai? Gizon eta emakumeena. Horregatik jateet, utopiak irudikatzerakoan, bigarren erresistentzia normari, erresistentzia normalitateari, erresistentzia normalitatea osatzen duten elementu oiei ez guztiei, vamos a morir en el camino, baina batzuei erresistentziak, bai? Eta berriro normalitatea oinarrituta dago violentzia normalizatuan, orduan horregatik desnormalizatu behar da erresistentzia eta deslegitimatu, osea dago erresistentzia mota bat dana deslegitimazioarena, ez? Alegia, adibidez, hiri globala osatzeko egiten dituzte, osea, produzitzeko egiten dituzte eventu pila bat, maratoiak, crossak, MTV, Pride, tal, gauza, futbolak, futbol partidak, profesionalak guzti horiek ez dira kapitalismo globala sortzen dutenak, baizik eta kapitalismo globala hau legitimatzen dutenak. Horregatik begira identifikatu behar da ze mekanismo legitimatzaile erabiltzen dituen sistemak horien kontrako erresistentziak egiteko kanpaina deslegitimetzaileen bezala. Bidez, Bilbon egin dira pila bat, MTV-ren kontra eta zea guzti hauen kontra, nola ba, adibidez jarriz behin eta berriz mai gainean prekarizazioa, osea horrelan egiten dutenek, ze gutxiko beratzen duten, eta nola dauden erdi esklabu, ez? Alegia horrelako kanpaina egin behar dira behin eta berriz diskurtso deslegitimatzaileak sartzeko, sozializatzeko, eta berriro normalitate global, en fin, neoliberal honi, ba hori ez, legitimitatea kentzeko. Eta, karo, hor ere sartzen da, eta hor nik uste garrantzia izan dutela greba feministak adibidez, ez, horren ikurra dira deslegitimazio normalitateari erresistantzia guzti hau egiterakoan zergatik, ze iria paralizatu, bueno, eta egintzanean gaina bereziki 18an eta abarez, greba orokor hori kontsumoaren eta danaka, iria paralizatzen da, bai, kontsumoa, lana eta zaintza gelditzean gaina, dana gelditzean gainontziko grebak uztartzen dituzte, bai, hiriko dimentsio desberdinak ekartzen dituzte erdigunera, zaran lan egiten dutenen greba feminizatuak adibidez, kontsumo grebarekin uztartzen da, plazetako, dendetako, kafetegiko zea guztiak barneratuz, etxetako espazio pribatuan sartuz, espazio hori eta ordaindu gabea den lan hori plaza publikora ekarriz, sasana etorratik da, espazioen joku bat hartzearen akaleak eta egin diren moduan greba horiek ja espazioa eraldatzen dute eta berriro ikusgarri egiten dute, ez deslegitimatuz horren normalizatua dagoen guzti hori, dala zaran erosten ditugun arropa merke horiek, gehi ez lanean kobratu gabe aritzen direnak, gehi de gratis zaintzen dutenak humanitate osoa, ez? Osea, pum, eta hori ekartzen dezu irira, ez? Eta orduan berriro, hor zatitzen dezu, osea, zen zatituta zegoena sexualki, arrazialki, kolonialki eta abar, batzeko era bat da, ez? Orduan berriro, horrelako erresistentzia guzti hauek kontuan izan askotan espazioaren produkzio berri baten bidez egiten dutela, askotan produkzio hori da behin-behinekoa, osea, efimeroa, bai? Baina espazioan egiten da eta espazioaren bidez egiten da, uztartuz, bai? Zatitutak dauden hainbat eta hainbat bizitza osatzen duten eremu guzti horiek, ez? Hirugarren erresistentzia mota izango litzateke subjektu espaziala eta politizatuaren erresistentzia alegia. Hau askotan hitz egin dugu, bale? Neoliberalismoan, claro, lehen esan dut, ez? Balioa estraitzen da, estraitu, gauza bada balioa produzitu eta beste bat da balioa estraitu, bale? Eta kapitalismo finantzaroak eta zerbitzuzkoak gehien bat ez denek balioa estraitu egiten dute, ez dute produzitzen datuena bezala. Zuek interneten zabetenean, kentzen datu horiek, hori da balioa estraitzea, ez dute produzitzen balio horik. Bale? Estraitu egiten dute zuzenean. Hemen egiten da askotan diferentzia adibidez kotxeak produzitzearekin, bale? Ulertzeko, ulertu idazue hau, kotxeak produzitzeakoan kotxea produzitzen ari zea, bale? Eta berriro, zu produzitu ezakezu zerbait, eta
kapitalistak, kasu honetan Silicon Valley berdin zait, bai, Google, Amazon, tal, estraitu egingo du hori. Ez duelako inbertitzen sikiera, bai, porque kapitalistak General Motorsen inbertitzen du. Osea, jartzen du dirua, badakizte, orduan produzitzeko balio bat, bale? Naiz eta gain balioa lortu. Baina Silicon Valleykoek ez. Bai? Osea, zuen etxean, zuek horretzen zuen dana, interneta, etxea, ordenagailua, dana, bale? Zuek jartzen dezue dana, makinaria guztia, lehen kapitalistak ordaintzen zuen makinaria guztia, zuek jartzen dezue, eta beraiek simplemente estraitzen dute, bale, informazioa. Eta hori da saltzen duten, hola, esan da oso azkar. Orduan, nola egin erresistentzia horri? Ze lekutatik eta abar? Leku guztietara zabaldu behar da erresistentzia, hau esan dugu, berriro globokoek adibidez ez dutelako lantokirik, osea, kaleti dabiltzalako, txeko langileek ez daukatelako patronalik, osea, sindikalgintza, egarren mendeko sindikalgintza, eratu zena, patronal baten kontra, borrokatzeko, oso sindikalismo industrializatu edo formato industrialetik zetorren, bai? Hori ere eraldatzen ari da, noski sindikalismoa, obviamente, zentzurretan, baina berriro, klaro, langile asko dago patronalik ez daukatenak, eta berriro, gainera lanea, maldima gaude, denbora guztian etxean, hori nola egiten da? Hori nola sindikalgintzat, osea, nola egiten dugu afiliazioa sindikatu, ze sindikatutara, nola antolatu hori, zeintzuk izango lirateke horren afiliatuak, osea, ze langile mota, ze langile mota da, interneten nabilena. Orduan, berriro horregatik, importantea da, eta egiten ari da, egiten duten moduan etxe bizitzen sindikatuek adibidez, jazta, zentratu gauza batean, etxe bizitzena, eta antolatu hor auzoan erresistentzia, por ejemplo, auzoetan erresistentzia mota desberdinak antolatzen ari dira, Manteroak ere, eta Bartzelonako adibidea oso politxa da, ere, erresistentzia mota berriak dira, eta sindikalgintza mota berriak, sindikatu bat osatu dutelako, baina da sindikatu berri bat, txeko langilek ere sortzen ari dira, langileak sindikatu desberdinak, baina berriro, beraien egoerari adaptatuak, eta berriro, nola, jende guztiak ez daukan lanik, baina jende guztia bizidan auzo batean, auzoetatik egin behar da erresistentzia, bai? Alegia bizitzan egiten dugun leku guzti horietan egin behar da erresistentzia hori. Ni hor sartu nahi nintzen gobernantzarekin eta ekintzailetzarekin eta baina ez dakit denbora emango dian. Hor, esatetenean sujetu berriak sortzen ari direla, eta gainera ni hezkuntzan nago, unibertsitatean. Neoliberalismoak ekoizten duen sujetu motari orain deitzen zaio ekintzaile. Vale? Emprendedor. Hori da neoliberalismoen sujetua, el emprendedor. Eta orduan, ari dira sortzen emprendedoreak, ari gera. Hezkuntzan zean gaudenak. Eta zein da ekintzailea, ez? Pues da lan finkorik izango ez duena, kontratu finkorik izango ez duena, etxe bizitza finkorik izango ez duena, osea, bizitza finkorik izango ez duena, bizitza prekarizatu eta fragmentatu batean bizitzen ikasi beharko duena, bai? Eta horretarako erakusten zaizkio kompetentziak. Bale? Horregatik, hezkuntzan zuek kompetentzien bidez funtzionatzen dezute. Eta kompetentzia dira habilidadeak. Orduan, erakuste zaizkie, sujetu neoliberala hauei, habilidade desberdinak. Porque no saben pa qué. Orduan, habilidade desberdinak erakutsi behar dizkiete. Ez? Porque nor daki zertan ingo dezun lan, zenba denbora, inork ez daki ezer. Porque no hay futuro. Orduan, sujetu mota hauek, ez berez buruaz bestez egiteko, 30 urterekin, resilientzia sartzen dute. Ja. Gainera. Meske guztia bezkerrak hartzen ari du dana ezkerrak. Entonces es como, resilientzia, sujetu resilienteak egingo ditugu, osea, eso es para que no te suicides, vamos a hacer resiliente. Ez beste zer, osea, ez da sujetu emantzipazaileak sortzea, baizik eta hori, osea, kompetitzeak, hau da, habilidadeak denetatik egiteko, bai, sujetuak sortu behar dituzte, sujetu prekarioak sortu behar dituzte, bai? Sujetu fragmentatuak, bizitza fragmentatuak egiko dituztenak, eta orduan, obviamente, o eres resiliente, o mueres, osea, hori argi dago. Eta horregatik zaten dut, erlazionatuz hezkuntzan horti dator kompetentzien kontua. Horti dator kompetentzien kontua. Kompetentzia dira habilidadeak. Ez jakituria, ez ezagutza, ez pentsatzeko gaitasuna, ez irakurtzeko gaitasuna dira, habilidadea pa sobrevivir. Pa sobrevivir. Vale, eta gero, beste resistentzia mota, laugarrena, resistentzia digitalak, vale? Claro, aro digital honetan, ja gobernuak eroz eta gehiago algoritmikoak izango dira, vale? Lehen esan dut, osea, gure gaineko kontrola izango da espazioaren bidez eta digitalizazioaren bidez. Alegia, iaia ikutu gabe kontrolatuko gaituzte. Hori da lehen aldiz historian gertatuko dana. Osea, ikutu gabe, super kontrolatuak egongo gara. Orduan, nola egiten da, ez erresistentzia honekiko ze berriro, honek ez du esan nahi egin behar direla betiko barrikadak. Esan nahi etena da, sartu behar direla barrikada digitalak.
ere, bai? Eta lehen hitz egiten genuen, ez? Pues hori, hemendik 10 urtera, hau, egongo da sartuta, bale? Egongo da mikrochip batean hemen sartuta, eta gainera ditugu nanobot desberdinak, eta hau, guai ongo litzateke, gu kontrolatuko bagenu, Osasuna, dala hostia, hemen edukitzea, zure konstante guztiak, zure funtzionamendu guztiak, jasotzen dituzten makinak eta aparatuak hori aztertzeko hori dala hostia, leposak ez dago gure esku. Ez dago gure esku. Eta nanobotak ere ez. Orduan, nola egin erresistentzia horri? Ze, klaro, kontua da, hemendikan jasotzen den informazioa, bale? Zenbat erretzen dezun, zenbat kirol egiten dezun, osea guzti hori, bai, gero bidaltzen da zentralita batera, eta horren arabera, hemendik 20 urtera, nik hau esan dut, ez operatuko zaituzte segun eta zenbat erre dezun, eta zenbat kirol egin dezun. Edo lan hauetan hartuko zaituzte segun eta zenbat kirol egiten dezun, edo zenbat edaten dezun, eta abar. Eta gaina ezingo ez eztabaidatu, porque algoritmo batekin arituko zea. Bai, osea, ez dira pertsonak. Orduan, nola egin hau? Ba hori, pentsatu behar dugu, nanobotak, nola sartu ditzazkegu guk gure nanobotak, edo mini, nanobotak dira nanorobotak, bale? Nanorobotak. Orduan, nola sortu? Blokeatzeko, alegia, hackeatzeko, aparatu horrek bidaltzen duen informazio guztia, gu kontrolatzeko erabiltzen duten informazio guztia, karo, asmatu behar ditugu nanobotak, virus baten moduan sartzeko, blokeatzeko informazio hori, eta informazio berria asmatua sortu eta bidaltzeko zentralitara, por ejemplo. Bai? Eta horrela blokeatzen dituzu kontrol algoritmiko pila bat, eta hau egin daiteke ez dakarrik individualki, baizik eta kolektiboki, hizkuntza erakundeak, UEU bat, por ejemplo, UEU bat, hemendik urte batzutara, dago horrelako kontrol bat, eta ez dute ez. Imaginatu, ez digute uzten euskeraz hitz egiten. Eta orduan hackeatzen da sala guzti bat, eta zuk saudez produzitzen virus digital batzuen bidez, informazio osoan unagertzen den guk gazteleraz ari gehala, imaginatu. Baina euskeraz ari gehala. Osa, horrelako gauzak, porque torriko da, eske jendeak begiratzen di, como que dice, a ver, esta movida ya existitzen da leku askotan, osea, nago ez dira asmatzen, hau ja funtzionatzen du leku askotan, bale? Estatu Batuetan ja balaude enpresa asko nun langileak sartu behar duten, osea, esan nahi, no me estoy inventando nada, ez begiratu horrela, no me estoy inventando nada. Orduan, berriro ez, nola hackeatuko ditugu balku transferentziak, mundu guzti hori pentsatu, bale? Ekonomia digitala ja dago, hori da ticket bai, seguraski asko iritsi zaizuena. Hori zer da? Hori da ekonomia digitalizatzeko. Alegia, hemendik urte gutxitara, beraiek dute dago dana digitalizatuta, orduan, elkarrekintza ekonomiko guztiak digitalizatuak egongo dira. Bale? Guztiak. Horrek ze kontrol motara eramango du? Nola hackeatu daiteke, ez hackeatu? Claro, porque berriro, diru beltza nola funtzionatuko du hor tal cual. Venga, me voy a la utopía. Vale, orduan. Eta gero azkenik erresistentzia lurraldetuak, que hori, bueno, más o menos, zesan nahi du. Espazio adibide batzuk, adibidez. Erresistentzia lurraldetuak, espazio desmerkantilizatuak sortu eta espazio desfamiliarizatuak. Lehen esan dugu, espazio desmerkantilizatuak, por ejemplo, diruak, ez, baliorik izango ez duen trukeguneak, por ejemplo, bai? Osea, nun trukaketa egongo dan, erlazio merkantili gabe, hori sortu. Normalean gune txikiak izaten dira, baina hortikan sortu daitezke resistentzia espazioak. Eta gero, espazio desfamiliarizatuak, ez? Osea, familiatik pasatzen ez diren zaintzak, bizitzak, eta abar, bai? Orduan oraingoaz, Euskal Herria 2040. Orduan, utopia neomaterialismotik. Bale, jarraituko eta adibide horrekin, horregatik ekarri familia eta etxe bizitzarena, bale? Osea, jarraituko eta horrekin. Baina lehenago, nik gauza bat esan nahi dizuet, eta da, neomaterialismoak dauzka 3 oinarri. Guk neomaterialismotik pentsatzen dugu, simplemente hemen gaur naiz arituko horri buruz, baina guk ulertzen dugu materia, neomaterialismoa dator materialismotik, eso suena, no? Vale. Orduan, guretzako materia da semiotikoa, esan nahi duna da. Materia da agentzia duna, eta materia da erlazionala. Hori da gure markoa. Claro, zer da materia zentzu horretan? Materia da energia trinkotua eta bizitza oro da materiala zentzu horretan. Bizitza oro da materiala, horregatik esto es relevante, ¿vale? Osea, esaten nahi naiz guzti hau, ze bizitza zitzengo dugu, eta orduan hor hartzen du errelevantzia. Nolakoa da organismo bizien materia? Sinpoietikoa, bai? Kosorkuntzaren eta autoantolakuntzaren bidez mamitzen da materia. Semiotikoa, agentzia duna, erlazionala. Organismo bizi guztietan, horregatik gurean ere, eta soziedadeak aztertzeko ere, balio du marko hau. Nor da materia? Vale. Organismo bizi horiek espezie anitzek osatua daude, bai? Espezie anitza osatzen dute, eta neomaterialismoan organismo bizi dun horiei deitzen zaie holobionteak.
Olobionteak. Olobionteak dira, bueno, zuek gaur sujetua esaterakoan, olobionteak egiten du. Olobionteak esaten duena da, organismo edo sujetu hau dago espezie anitzez egina. Bai? Gugera basikoki bakteriak eta akeak ezakidak zuen, osea, espeziak, bai? Gurean dana, espeziak, gaude espezie desberdinez eginak. Vale? Orduan, ez erabiltzeko sujeto eta organismo bizi guztia aplikatzeko olobiontea hitza erabiltzen da. Hau sartzen ari naiz, utopiak irudikatzeko askotan, batzuek igual ez dute behar, ni kategoria berria behar ditut. Osea, kategoria zarretatik ateratzen dituzten posibilitatea, ez bestela, ez dindet irudikatu. Ez dindet irudikatu, porque etorriko zait berriro betiko hitzekin, betiko irudia etorriko zait, bai? Orduan, marko orokor hori disiplina zientifiko desberdinetan aplikatzen da, eta orduan, gure kasuan, ez? Ni jarriko dut esan moduan adibide bat, ez? Eta gainera da, jolas bat, bezala, bale? Eta da familiarekin egingo dugu jolasa, da? Irudikapen jolas bat, bale? Berriro, egungo familia, eta etxabizitza gehienak, momentuz, urrengo bi arau sozialen arabera taxutzen dira. Sexua eta herentzia genetikoa, bale? Eta ez dakarrik herentzia genetikoa, baina sexua eta herentzia genetikoa, osea, umeak, odolezko umeak. Hau da, gurasoen arteko sexua, bale? Eta hortik sortutako odolezko ondorengotza, umeak deitutakoak, bale? Europan berriro familia hau da, hegemonikoa, da, oraindikan estadistikoki, batzuk esango lutekete normala, familia normala, bai? Guk unibertsala eta hegemonikoa, esango genuke. Bale, orduan, has gaitezen lehen elementuarekin, irudikatuko dugu espazio bat, edo lurralde zati bat, hemen mundu honetan, bale? Ez asmatutako paradisu batean, hemen mundu honetan, utopiak hemendik hasi behar direlako, non bi arauen arabera antolatuko da hirigintza osoa. Eta da, sexua dutenek ezin dute elkarrekin bizi, never, osea, eta elkarrekin umeak dituztenak ere ezin dute elkarrekin bizi. Ez du esan nahi umeekin ezin direnek bizi, Cuidao. Beraien artean umeak dituztenak ezin dute elkarrekin bizi. Vale. Horrek esan nahi du, gehiengoaren bizitzak egituratzen duten, bai? Egituratzen duen hori aldatuko litzetekela. Horrek eskatzen du berriro etxe bizitza edo espazio pribatuaren noski neutralizazioa, noski hemen guztia aurrera eraman beharko litzateke, gero nire olobionteak desplegatzeko esan nahi dut, hainbat eta hainbat neurri eta lege eta abarrekin, bai? Baina berriro, osea, nik hemen ikustarazin nahi detena da, ez baldin baduzu aldatzen espazio fisiko hori, bai? Oso zaila da, espazio fisiko hori, eta beraz, legeak, egiturak, osea, espazio horrek behar duen guztia, ez baduzu hori aldatzen ezin dituzu subjektuak aldatu. Ezin dituzu subjektu berriak osatu. Eta senar eta emazteak desagertarazteko, que es uno de los pasos emakumeak eta gizonak desagertarazteko, zuk behar dezu instituzio hori, alegia, senar eta emazten instituzioa dela, familia normala, neutralizatu, ja no solo descentralizar o descentralizar, neutralizatu, ez? Berriro joko bada, baina hau da simplemente joko bat ikusteko nola koakzioa eta kontrola beharrezkoa den utopiak sortzeko eta zaintza denok egiteko, porque eso va luego. Orduan, berriro guztionek eskatuko luke urbanismo berri bat, legedi berri bat, ez? Noski propietate pribatua desagertu, eta edonork eukitzea irisgarritasuna etxe bizitzetara, osea edozein etxe bizitzara, bai? Izango liratekela, erabiltzen ditugun espazio desberdinak, eta gainera etxe bizitza desberdinak, ez? Lehen ere esan du gainera Luxanek, ez? Zarrentzako edo umeak eta zarrak dauden etxe bizitza unitate desberdinak, eta abar, gero etxe bizitza berriro. Beste gizarte mota batean, nun etxe bizitzaz gehiago aldatuko genuken, ze izango lirateke, gero gure bizitzaren segun ze fasetan, bai, etxe bizitza mota bat edo beste bat, ez? Bale, bigarren elementua, orduan, pixkat hori izango litzateke eta da, logika espaziotik edo lurraldetik subjetura. Bai? Espazioak eta lurraldeak sortzen du sujetu berria. Ez alderantziz. Ez sujetuak, gero, logika hau da performatiboa, obviamente, bale? Dinamika da. Baina, kontuan hartu espazioak eta lurraldeak sortzen dituztela sujetu guzti hauek, ez? Berriro, espazio pribatuak familia sortzen duen moduan, eta espazio pribatu familiarrak emakume privatizatua sortzen duen moduan. Eta emakumea beraz, bale. Orduan, hemen zesan nahi duenek lurraldeak ongizatea baldin badu, eta askotan hitz egin dugu, ura baldin badu lurraldeak, aire garbia, janari eskutsatua, bertako aziekin, garraio publikoa, ambulatorio publikoak, herri guztietan eta abar, orduan, bertan bizi den jendea ondo dago. Lurraldea ondo baldin badago zentzueran, horko jendea ondo dago. Berdina etxe bizitzekin. Etxe bizitzak baldin badauzkate zerbitzu desberdinak, zerbitzu zaintza espezializatua, zaintza profesionalizatua, ez profesionalizatua, formala, afektuzkoa, afekturik behar den zuen zaintza, eta abar, guzti hori
berriro etxe bizitzak baldin badaukate espazio komunal, ez, lo egiteko nahi bada, guazen desberdintzeaz, espazio desberdinak egongo lirateke, ez, horrek baldin badauka guzti hori, ba hor dagoen jendea, ondo egongo da, bai umeak, bai zarrak, bai dana dalakoa, ez? Eta hirugarren elementua, zaintza ja sartuta zuzenean, zaintza ulertuta kasu honetan bizitzaren mantenua bezala, osea, bizitzak behar duen guzti hori mantentzeko, ba berriro ez, zaintza desberdin guzti horiek egon behar dute bermatuak eta izan behar dute derrigorrezkoak eta txandakakoak. Eta noski hemen beti jolastu daiteke, hau ja da jokoan, eta ja hau nor proposatzen duen jendeak eta bar, baina berriro ez, guk lehen esaten genuen ez, Bazkarian, pues, unitate horietan adibidez, imaginatu ez, egongo dira etxe bizitzan nun umeak diran zainduak 4 pertsonen gandik. Eta beste batzuk esan dute zergatik ez 10, 10 ume, 10 bueno, hori gero eztabaidatuko genuke, ez? Baina ideia da, ume batzuk bizira etxe bizitza unitate batean, eta orduan, astero, osea, hor, imaginatu dira 4 arduradun, hor egon daiteke ama biologikoa zentzu ertxian, aita biologikoa, bai, sartutak, orain dikan, porque hau transformazio prozesu bada, osea, ez den dago maderi bestera egin, bai, orduan, integratu behar da dagoena, eta dauzkagun desioak eta abar. Eta orduan zaintza hori askotan egiten dute dibortzeatuek. Etxe batean, aste bete eta beste astean ama, beste astean aita eta abar, ez? Horrelako formulak, baina 4 pertsonekin. 4 pertsonekin, nun aita eta amaren kontzeptua desagertzen dan edo multiplikatzen dan, alegia, seme alabak izango lirateke nereak, osea, nik baldin badaukan nere ardurapean, ez? 3, 4 adingabe, nere seme alabak izan daitezke, bai? Gero, margena emango genuke, bai, ez? Ze batzuk igual ez dute zaintzaren bat egin nahi, edo beste zaintzaren bat egin nahi dute, dana dalakoa, ez? Baina, berriro, horregatik zaintzaren klasifikazio desberdinak egon behar dira, profesionalizatuak, espezializatuak, instituzio batek bermatu behar dituenak, edo ez dezunean behar instituzio, estatua bestelako instituzio bat, ez? Eta beste zaintza motak, eta guzti hori espazioaren bidez egin behar da, eta horregatik jaten nuen, ez? Horrek egiten du desagertaraztea, senarra, emaztea, aita, ama, eta horrek aldatzen du denboran, jendearen detxioa eta estruktura emozionala. Porque hemen daukagun arazoa da. Jende guztiak nahi duela familia estentratu, baina jende guztiak nahi du bikotea eduki. Eta gehiengoa gero, seme alabak, orduan. Horregatik jarri ditugu bi arau hauek, ez lo de zinta. Gero aldatu daitezke araua, baina printzipioz. Eraldaketa hau egiteko eta egitura emozionalak aldatzen juteko, ez sortzeko gizakiak nun jaioko diren eta ez duten desiatuko bikote bat, edo, porque beste era batera egongo da antolatuta dena, eta zu bizi algo zea lagunekin, baina baita ere seme-alabak eduki, osea, zaindu ez, astean, osea, 2 astero, tal cual. Orduan egitura emozionala aldatzen da, eta orduan bai neutralizatu, deszentralizatu danagoa egin daiteke familia. Eta hortikan bai hasi zaitza dezakezula neutralizatzen emakumen eta gizonen produkzioa, eta beraz, emakumeek egiten duten lan ez ordaindua. Porque familia, claro, patriarkala da kapitalismo patriarkal eta neoliberalaren desjabetze gunea. Da emakumeak mundu mailan desjabetuak dira familian. Bai, familian, etxe bizitza unitatea. Horregatik aldatu, hau aldatzen baldin badezu, ja desjabetze hori, proportzio horiek aldatzen dituzu, eta beraz, behintzat, lan ez ordainduaren kontu hori apurtzen da, eta bestera batera ikusiko beharko genuke nola, materializatzen da. Eta jazta, ez daukadan ez denborarik, hemen isildu. Orduan, azken paragrafoa, barkatu, utopia horren arira, ez? Pues nola, a ber, nik nola imaginatu dut, ez? Guretzako, bai utopia izango litzateke gauza dinamiko bat, beraz, ez da toki estatiko bat. Ez da paraisu kristada, edo ez da leku bat nun, ailegatuko gehan eta dana txatxi guai izango dan, ez da prozesu dinamiko bat, sinpoiesian oinarrituta, kosorkuntzan oinarrituta, kosorkuntza esan nahi du hitz egiten ari gala naturarekin ere, osea esan nahi eta animali guztiekin, landareekin, eta kosorkuntzan, olobiantez beteriko, baiek, kosorkuntza hori, nun esan moduan landareak, txoriak, arrainakatuak, erleak, izango diren ere hirigintza edo espaziogintza edo herrigintza horren partaide nagusiak gizakiekin batera, eta gainera denborarekin hobetuko dugu ziur nago komunikazioa haiekin, porque ez ditugu ulertzen, orduan espero dut hobetuko degula, gure jakituria, guztiarekiko, porque momentu ditan desastre bada, orduan, hori hobetuz, berriro gizonik eta emakumerik egongo ez den lurralde
eta espazioak, arrazializatuak eta zuriak egongo ez diren espazioak, nun, eta hemen ja pixkatak, landare gizakiak egon daitezkeen, sakura narkodigitalizatuak, nanobot transfeministak, espezianitzeko gorputz individual eta kolektiboak, eta noski beti ere gatazkan eta konfrontazioan norekin, pues poliziaren sakura algoritmikoekin, eta korporazio sintetiko eta globalizatuekin. Bueno, eskerrik asko, Jule, oso iradokorra eta, ba hoxe, 1040. Norbaite, galderaren bat, kritikaren bat. Zia, osartzen, igual. Bueno, zer pentsatu eman diguzu, Oso Bai. interesgarria. Nesera ikitzearik eta, bai, interesgarria. Dudik gabe. Ba, nire bazute amaitu zakegu, zitutan nola denbora zaizkigoa zen. Bai, hemen utziko dugu Julerena. Eta segiko du ez da bai da honek. Bai. Bueno, ja hemen gabela, aprobetatuko dugu, momenturen batean Ursula Kalegun etorri zait burura, eta badauka el cumpleaños del mundo, edo, bueno, horrelako ipuin laburrez usatutako liburu bat zeinean, bestelako, denbora osoan bestelako egiturak proposatza dituen, eta iruditzen zaite, bai zaintza berpentsatzeko, baita ere, demografia, ez lehen esaten nuela, zientzia fikzioa, askotan, bai literaturan eta aurrekoan ere, Jo Herrerori entzuten, ze beharrezkoa dugun ere, iruditegian eta utopiak pentsatzea, nolaitzuk esaten duzun moduan ere, nolait lurreratuak, eta hemendikan eraikiko ditugunak, baina horretan ere agian denbora gehiago pasau beharko genukela uste dut nik, eta askotan, hobea dela, hau da ja, hola, ez dakit, hori zientzia fikzioa edo novela bat irakurtzea, ez dakiz, totxoa, baina batzutan iradokitzaioagoa dela, eta hori etorri zait burura, eta eskertze dizut zeharik eta oso polita iruditu zait, bueno, polita baino, interesgarria. Mi esker, Marta. Bueno, mi esker, Jule, eta orain azken hitzalditxoa egingo dugu, eta gero hitzaldi horren osagarri, Julek 2040 utopiaren benetako, aldamioen aldaketa proposatu du, ikusiko dugu 2018 Usurbil zaintza sistema baten bere elementu utopiko edo eraldaketarako aurre ikusten dituen kontzeptu berri batzuekin ebai, eta espazioa egiteko modu berri bat ere bai, Julek esan bezala, espazioak ere sujetuak aldatuko dituelako, ez? Orduan, Erkuden, Aldaz eta Maider Azurmendi. Bueno, Erkuden, Aldaz eta Maider Azurmendi Matia Fundazioko langilea dira, eta Usurbilgo zaintza ekosistemaren bideratzaileak, bai? Eta, beraiek esplikatuko dute argiago, ez? Baina pixka bat zaintza ekosistema hori zer dan eta ze oinarri dituen, ez? Horren aizpian, ze ideia dauden azalduko digute. Eta, zaharren nolabait egoitzen eredutik zaintzadun etxe bizitzetara, baina baita ere adin desberdinen arteko harremanak eta bizikidetzak eta bizi unitateak nolabait bideratzen hasteko beste eredu batzuen berri ere emango digute. Usurbilen
dagoeneko martxan jarriak daudenak. Zer? Honego, mailan sartu, bai, bestela jarri. Ni pianoa jotzen, Pues vale. Hola, xarduan. Vale, bueno, arratsaldeon, eskerrik asko, bai uegu, jakin nola Usurbilgo udalari, gonbidapenagatik. Eta, bueno, Juleren hitzaldia eta gero, guri egokitu zaigu saio hau bukatzea, eta, bueno, zer pentsatu asko eman digu ezta, eta saiatuko gara zuen arreta nolabait mantentzen, baina, bueno, zail utzi digu, eraldatzailea uste dudala, baina gaur egungo egituratan oinarrituta nahiko eraldatzailea izanik, baina, bueno, hortik abiatuta. Bale, orduan, bueno, kontekstu pixka bat jartzearen, nik uste egun guztian zehar ikusi ditugula, hainbat, behar bada, markoarekin lotutako hainbat hitzaldi eta aurkezpen. Guk aurkeztuko duguna, bueno, esperientzia zehatzak dira, alde batetik Usurbilen zaintza ekosistemaren eraketan ze ibilbide egiten ari garen, eta hor, bi esperientzi etxebizitzakin eta espazioekin lotutako bi esperientzi zehatzere ikusteko aukera izango dugu, bale? Orduan, gure asmoa da, lehenengo saiatuko gara alik eta laburren egiten, baina 21 minutu, pixka bat azalduko dizuegu Usurbilgo zaintza ekosistema zertan ari garen eta nola ari garen, eta gero ideia da, hitzaldi ibiltari bat edo egitea, bazkaria jeisteko, eta hor, zaintzadun etxe bizitzak ikusiko ditugu eta txirikor da ere bai, bale? Orduan, iruditzen bazaizue, ez gara gehiago luzatuko, ni labur-labur egiten saiatuko naiz, baina, zaintza ekosistemaren sorrerari dagokionean, hainbat abia puntu, hartzen ditugu kontutan. Alde batetik, adineko pertsonek, lehen Imanolek esan digu, ondorengo datozen urteetan 130 izango dira, baina, adineko pertsonen artean, esan genezake heterogenetasuna dela nagusi, ezta? Adinak aurrera egiteak, ospatu beharreko zerbait da, Martak lehen esaten zuen, ezta? Bizitxaropenaren ondorio da, eta beraz ospatu beharreko zerbait da. Eta egia da, urte gehiago bizi garela, mendekotasunarekin kontakturik izan gabe, pertsonalean esaten dut, baina baita ere urte gehiago mendekotasun egoera bat bizitzen, ezta? Eta, adineko pertsonei galdetzen diegunean, zaintza beharra izan da ere non bizi nahi duten, hau betez esaten digute beraien etxetan bizi nahi dutela. Eta beste portzentai bat, haunditzen ari den portzentai bat gainera, beraien etxeetan ez baldin bada, beraien etxeetan bezala. Bai? Cohousing batean, edo zaintzadun etxe bizitzetan, eta bar. Eta, esan dugu, urte gehiago mendekotasun egoeran, eta honek dakar zaintza prozesuak ere luzatzen ari direla. Eta beraz, iraupen luzeko zaintza batez ari gara. Lehen, zaintza prozesuak, 4-6 urteko prozesuak ziren, egun, 12, 13, 14, 15 urteko prozesuak dira. Beraz, honek aldaketa nabarmen bat suposatzen du. Eta zaintzaz ari garela, zaintza harreman batean gutxienez 2 pertsona dauzkagu, gutxienez 2 pertsona. Eta beraz, nik uste gure ibilbide honetan ere, bizikidetza unitatei ere zorrotz begiratzen diegu, ez? Pertsona hauen artean, zaintza behar duen pertsona eta zaindua den pertsonan artean harremana nola den, ez? Aldebikortasun horretan ze gertatzen dien. Eta, kontekstu honetan, naizela luzatuko, ze uste dut, ez, goizean dexente hitz egin digute honen inguruan, argazki honek, esan dezakegu, zaintza beharrean dauden pertsonen kasuan, nola zaintza ematen duten pertsonen kasuan, emakume aurpegia daukala. Eta gainera, kasu askotan, hau bikoteetan asko ikusten da, aldi berean zaintza beharra duen eta zaintzen duen emakumea daukagu. Hori ere bai, ezta? Eta, galdera da, pertsonek beraien etxeetan bizi nahi baldin badute, sistema prest dago, hau bermatu ahal izateko.
erantzuna gu nahiko garbi daukagu, eta ez etza da, ezta? Bueno, pixka bat guzti hau kontutan hartuta, zaintza ekosisteman sorreran, hainbat printzipio, ez, dauzkagu bide lagun edo. Alde batetik, duintasuna, ez, giza eskubide oinarrizkoena, baina jakin badakiguna ere, zaurgarritasun egoerak gora egiten duten enean, eskubide hau ere, badakigu ez dela betetzen, edo maizago, ez, vulneratzen dela edo. Autonomia bestetik, zeharkakotasuna, hau da, argi genuen hasieratik eta hau ere ikasi dugu, zaintzako sistema eratzerako garaian ikuspuntu eta jakintza guztiak behar ditugula. Baita erantzunkidetasuna ere, hau da, zaintzari dagokionean denok gara nolabait erantzule, ez? Maila desberdinetan, noski, emakumeak, baina gizonak ere bai, eta hau gutxinaka aldatzen ari den zerbait izan dare, oraindik, ez? Ibilbide luzea daukagu aurretik. Eta parte hartzea. Eta, ekosistema sorrera begira, hainbat proiektu eta tik ateratako ezagutzetan edo oinarritzen gara, ez? Alde batetik etxean ondo, eta beste alde batetik etxean bizi, gaur egun ere martxan dagoena, pasaian dagoena, eta bi proiektutatik esan dezakegu hainbat ikasketa edo atera ditugula, eta hemen ere usurbilen aplikatzen edo saiatzen gara, ezta? Alde batetik eremu teorikoa, ez? Lehenengo giltza litzateke eremu teorikoa. Pertsona ardatz duen arreta eredua dugu bide lagun, gaur egun ja pertsonak ardatz dituen arreta eredua hitz egiten dugu, lehen esan dugun horregatik. Behintzat zaintza prozesuetan bi pertsona daude, zaindua dena eta zaintza ematen duena. Ongizate eredu misto osagarrian oinarritzen gara, noski, pertsonaren parte hartzea ez, norberak bere bizi proiektuan parte hartze sustatuz, eta baita ere lagunkoitasun mugimenduetan oinarritzen gara. Beste giltza balditzateke baliabideen koordinazio eta optimizazioan, ezta? Hemen, ondorengo diapositiban ikusiko dugu, baina kasu kudeaketan oinarritzen gara, eta hemen erreferentziazko profesional bakar batean oinarritzen da prozesua, bai osasun nola gizarte arloak koordinatzen dituena, hau da ikuspuntu orokorra daukana, baita baliabide desberdinak, bai publiko, pribatu, nola gertuko zerbitzuak, nola baita ere sare komunitarioak, sare komunitarioan sortzen diren ekintza desberdinak kontutan hartzen dituena eta koordinatzen dituena, eta ibilbide guztionen nik uste gako handienetariko bat, eta gurentzako mantra bat bezalakoa dena ez, da hau pertsona bakoitzarekiko plan bakarra izatea. Eta hirugarren giltza litzateke esku hartze metodologikoa, ez? Lehen esan dut, kasu kudeaketan oinarritzen gara. Kasu honetan, gizarte arlotik dator kasu kudeaketa hau da, gizarte langileak dira kasu kudeatzaileak. Metodologia parte hartzailetan oinarritzen gara, eraldaketa helburu dituenak, eta noski alduntze kolektiboa ere helburu dituenak. Eta eremu metodologik, esku hartze eremuak, ondorengoak lirateke, ez naiz asko hemen, nahastuko, baina pixka bat erdigunean pertsona, eta honen inguruan, arretasarea eta zaintzaileak, zerbitzuak, zerbitzu publiko, pribatuak, afektibotasunetik zaintzen duten pertsonak, osasun eta gizarte koordinazioa, lehen esan dugu, gizarte zerbitzuak, osasun zerbitzuak, baina baita ere beste zerbitzu batzuk osasun mailan, adibidez fisioterapia, edo medikuntza alternatiboa, edo beste alde batetik, beste eremu bat lirateke zerbitzuak, ez? Eta hemen zaintzari zuzendurako zerbitzuak, etxeko laguntza edo eguneko zentroa, baina baita ere gertuko zerbitzuak, ez? Zergatik ez pelukeria, eskinako taberna, podologoa edo merkataritza. Eta azkenik ingurua, hau da gure azken ekintza eremua, eta hemen, balen esan dugu, lagunkoitasun mugimenduak, noski, sentsibilizazioa, bizilagunen sarea, baina baita ere garraio irisgarria, garbitasuna, babes produktuak, eta bar. Maider, zehaztasun pixka? Oinarriak hauek aurretik, beste esperientzia batzutatik, ateatak ondorioak. Eta usurbilen zer, egokiago, igual,
agurtzaina zein itziar, zein lurrek edo, baino pixka bat honekin, herriaren, ez? Gaur dagun sistemak benetan erantzuten die, baita ere Usurbilgo herritarrei, eta galdera aurretik esaten balimak genuen ez, goazen galdetzea, ez? Jakin behar dugu herritarrak baita honekin, honen inguruan zer dioten. Orduan, Usurbilen eraikuntza honetan, 2021ko hasieran, hasi zen, bigarren fasearen martxan gaude momentu honetan, eta hirugarren bat, 2023tik aurrea joango dena. Esango nuke, nolabai laburbiltzeko, lehenengo fasea izan dela 2021ean, eta izango litzake, galdetu dezagun eta ikusi dezagun ze baliabidekin, eta ze kezkekin aurkitzen gehan, Usurbilgo herritarren artean. Hortik atea degun ibilbidetik, bigarren fasea, orain 2022 izango da, ikusi degun honetatik zer pilotatu, prototipatu dezakegu ja irudikatzeko, ez? Ze aldaketa egin behar ditugun, eta zer eratu behar dugun, eta 23 begira, hirugarren fasera, ja ikusi dezagun gai bakoitzekiko, edo ikusi dugun ibilbide horri horrekiko, zer pauso ematen hasi bargean implementazioan edo egunerokoan. Orduan labur-labur kontatuko dizuet zer izan da lehenengo fasea, eta zertan izaten ari den bigarren fasea. Lehenengo fasea esan bezala 2021, eta hemen daukagu lerro honetan pixka bat irudikatuta. Lehenengo egin zan, Erkudenek aipatu ditun 5 eremu horietan, bai? 5 zutabe garrantzizko horiek kontutan izan da, galdeketa izan zen, ez? Beharrik ikusten dugu, gaur egun daukagun zaintza eredua Usurbilen adineko bideratuta batipade, hor egin zen galdera, eraldatu beharrik badago, bai ala ez. Eta hor, esango nuke, 70 pertsonak edo parte hartu zuten, nun zaintzak jasontzen dituzten pertsonak parte hartu zuten alde batetik, zaintza afektibotasunetik edo kasu egienetan familia eremuan eskintzen zutenak, soldata baten truke zaintza eskaintzen duten baita profesionalak, bai etxe bizitzetan, bai egoitza, eguneko zentro, gaur egun sisteman dauden zerbitzu desberdinetan. Parte hartu zuten baita ere herriko zerbitzuen eskaintzan, esku hartzean dauden agente eta enpresa desberdinen ordezkariek, baita ere herriko, esango genuke, sare komunitario, voluntariotza eta herriko sare komunitario osatzen duten elkarte desberdinetako partartzaileek. Hau kontrastatu zen, eta zirudin baietz, eraldaketa edo lanketa bat egin bertzala honetara begira. Orduan hor, prozesu parte hartzaile modura egin zana zen, honetatik hasita, herriari aurkezpen bat egin zitzaion. Herriaren aurkezpen honetan, gainea, bi begirada uztartu zien. Egin zan hitzaldi bat, alde batetik Miren Arangurenek parte hartu zuen, emaginek bailaran egindako zaintzen inguriko diagnosia aurkeztuz, eta Maite Santxo, gerontologian aditu eta plangintzan aditua denak, pixka bat iraupen luzeko zaintzen inguruan, dauden tendentzien inguruan eta arreta ereduen inguruan hitzaldia eman zuen, eta pixka bat aurrelanketa honen berri eman zen. Hortik, talde eragile bat sortu zen, nun talde eragile honetan aurretik aipatu ditugun begirada guzti hauek ordezkatuak izan dian, eta era berdinean gonbidatuak izan zian osasun arloko ordezkaritza, eta baita ere aldundiko ordezkaritza, ze eraldaketa bat egiteko, askotan eskumenak udaletik haratago daude. Eta eraldaketak egiteko sistemak malgutu behar dira, ez? Orduan, talde honetan baita ere, aldundiko parte hartza izan zen, eta ondoren ikusten ditugun saio hauek egin zian. Zer da zaintza, honen inguruan hausnartu zen saio batean, herriko eta auzo desberdinak kondutan hartu zen zerbitzu eta programa eta eragile mapaketa egin zen, beste saio batean, zaintza ekosistema eraikitzeko ze puntu, ze elementu, ze agente dian garrantzizkoak eta horren irudikapen bat egin zen. Beste saio batean elementuz elementu amia analisia egin zen. Beste saio batean berriz ere ireki egin zen herrira
foroa, eta esperientzia praktika on desberdinak ekarri zian, arlo desberdinen inguruan, eta guzti honekin lehenengo fasea itxi zen, eta gutxi gora bera urrengo pausoak zeintzuk izango zian definitu zian. Bai? Orduan, 2021 bateko abenduan horrela isten da, eta esan dugu 2022 ikusten dela hemendik ateatako ondorio hauetatik, amia kontutan hartuta eta esango genuke zutabe bakoitzeko ze lanketa egiten hasiko zen erabaki zen. Eta labur hauxe aipatu eta nik uste deia gero ibilbidera pasako gehala. Hemen daukazu egitura, nola antolatzea erabakidan lanketa desberdinak egiten juteko. Talde eragileak hor erdigunean egoten jarraitzen du, nun begirada guztiak hor uztartuko dialako. Talde estrategikoago bat badago, nun hemen bati bat udalaren ordezkaritza dago, eta baita ere parte hartzen du, bai prozesu parte hartzaile honetako ordezkaritzak, hemen Matia Institutua bide lagunda, orduan, Matia Institutuak parte hartzen du, eta baita ere emaginak parte hartzen du, Mirenek parte hartzen du, eta aldian landu behar den gaiaren arabera, esango genuke, gonbidatu desberdinak daudela baita ere talde honetara. Eta gero talde operatiboak daude. Nun, talde operatibo bakoitzak berari dagokion eta amian ateatako arlo bakoitzari edo puntu bakoitzari ja erantzuna ematen nahi zaion, eta nun definitzen nahi dan, ja implementazio fasera iristerako nundik hasiko gean. Hor esango genuke alde batetik, eta albo batean balin badago ere, gizarte zerbitzutako lantaldea dela, esango genuke guzti honen bizkarrezurra, ze azkenean guzti artikulatuko duena edo kasu kudeaketa, pertsona orokorrean, ez bakarri bere menpekotasunetik edo bere gabezietatik baizik eta pertsona bere bizi, proiektu, baita ere, indargune eta amets hoietatik ezagutuko duen, eta beste guztiarekin, beste baliabide guztiak, beste herriak eskaintzen duen guzti hori, honetara bideratuko duen. Orduan horra igea, pertsona hartazun arreta ereduan formazioa, metodologian ja, hori, aldaketak praktika profesionaletan aldaketak egiten. Beste talde operatibo bat dao nun parte hartzen duten, zaintza jasotzen duten erabiltzaileak eta baita ere afektibotasunetik eskaintzen dutenak, zaintza hori, berdin. Beraien ez bakarrik teknikoki zer behar duten, baizik eta pertsona bezala espazio edo aukeratutako funtzio hori betetzen jarraitzeko baita ere zer pauso eman barko liaken, zenolako laguntza, berdina egiten nahi da ehun komunitarioa, nola antolatuko da Usurbilgo ehun komunitarioa, nola nahi du zaintzari ekarpena eman, auzoz, bizilagunsariak osatuz, beste modu batea, elkarte desberdinen arteko koordinazio bat egon bar da, definizio horretan ari da. Beste mahai bat osatu da, zerbitzu desberdinak kudeatzen dituzten agente desberdinekin, eguneko arreta zerbitzua, etxez-etxeko zerbitzua, eguneko zentroa, etorkizuneko zaintzadun etxe bizitzak, guztiak lehengoaia berdina erabiltzen hasi eta elkarrekiko baita ere, sinergiak eta elkarrulertzeak lantzen juteko, eta orain daukagu hor gako bat heldu gabe dala gizarte eta osasun, herriko gizarte eta osasun arloan lanean dabiltzan teknikarien arteko elkar koordinazioa. Badakigu, osasun arloa ere ze momentutan dagoen, eta honi esango genukeia 3. fasera begira, kasuan hortik aurrera lantzeko aukera horretan baliatuko gea. Hemen utziko, ez dakit agurtzan gutxi gora bera nik uste dut hori, islatuta daola, zertan gabiltzan, eta 23 ja dator guzti hau, pilototik ja ekintzara pasatzea. Eta hemen ez dugu aipatu, baino bai Erkudenek esan dugunean ingurunea dela garrantzizkoa, ingurunean sartzen dira espazioak, espazio fisikoak, bai zaintzara bideratuak, edo horrela ulertzen ditugunak, eta orain arte behar badu ulertu ez ditugunak, baino era berdinean horretara bideratuta daudenak. Orduan, guzti hau baita ere plazaratzeko eta herriarekin partekatzeko, paraleloan dago beste
agenda paraleloa deitzen diogun bat, gehiago sentsibilizaziora norbere, bez? Herritar bezala geure buruari galderak egitera bideratua, eta hori emaginetik emango da, baina erabat uztartuta doaz bi prozesuak, eta espazio fisikoak ditugu, bai? Bai, badakit herrian baita ere espazio fisiko irekiak zaintzara bideratutako begirada horrekin sortzen nahi diala, eta baita ere alojamentu moduan. Eta hor ditugu, orain ikusiko ditugun bi esperientziak. Bat atxirikor da, nun izango dian etxe bizitzak belaunaldi desberdinetako pertsonak biziko dianak, eta hor ere, eratze prozesu batean dago hor nolakoa izango da bizikidetza eta bar, eta gero daude, zaintzadun etxe bizitzak, Kalexarren baita ere, hau Matiak aurrera eramango duen proiektu bada, baina erabateko elkarlanean bai udalarekin, eta egia da aldundiarekin, nun lehenengo aldia dan, zaintza intentsiboak behar dituzten pertsonentzat, diseinatu dian etxe bizitza batzuk, zaintzak barruan izango dituztenak, baina pertsonak ardatz dituen arreta eredua oinarri hartuta. Esango genuke, esperientzia eta orain arteko praktika eta gabezia kontutan hartuta, diseinua horretara bideratu da, etxe bizitza hauek definitzeko garaian. Orduan, gonbidatzen zaituztegu orain, bi taldetan banatu eta bi esperientzia, proiektuan dauden ja eraikitzen nahi dian bi proiektu hauek ezagutzea joatea. Bueno, eskerrik asko, orain segiko dugu bisitarekin, orduan, ja trasteak hartu, ona ez gara itzuliko, eta orain,